Grabatzen ari garen unean gaueko 8:00 42 minutu igaro diren honetan, Realak eta Anderletxek anoetan jokatu duten Europa Ligeko Liga faseko bigarren jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Txuri-urdinek porrota eskuratu dute, 1-2 galdu dute Anderletxen aurka, 5. minutuan Pablo Marinek aurreratu du taldea, 28. minutuan Luis Vázquezek markagailua berdindu du eta 39. minutuan Leonik 1-2 egin du eta hortxe amaitu dira norgehiagokako gol guztiak. Realari dagokionez, Valentziaren aurka irabazi zuen larun batean, erakustaldia eman zuten txuri-urdinek. Anderletxek berriz, Belgikako ligan, ez zuen boladarik onena, hau Denderren aurka aurrekoan berdindu egin zuten etxetik kanpo, eta gaurkoan, horixe, berdinketa horren dinamikarekin iritsi dira anoetara. Hauexek izan dira bi taldeek zelairatu dituzten hamaikakoak. Imanolek gaurkoan aurrekoan Nizaren aurka bezala aldaketak egin ditu eta 5 atzelariko defentsa baten alde egin du. Remiro izan da atepean, 5eko atzealdea esan bezala Odriozola ezkerretik, haien eskuinetik Elustondo eskuineko erdiko atzelari bezala, Jon Martin erdiko erdieko atzelari bezala eta Jon Patxeko ezkerreko erdiko atzelari bezala. Zelai erdian Turrientes aritu da euskarri moduan, Brais Mendez eta Pablo Marin laguntzaile zituela eta goian Umar Sadik eta Horri Oskarson izan dira. David Hubertek aldiz 4-3-3ko sistemaren alde egin du, Kosemans izan da atepean, Endiaiek jokatu du ezkerregaletik, Foketek eskuinegaletik, Zanka eta Simic izan dira atzealdearen erdialdean, Stroinkes, Ritz eta Leonik osatu dute zelai erdia, Ritz euskarri moduan zela eta goian Digref izan da ezkerraldetik, Dreyer eskuinaldetik eta Luis Vázquez izan da golaren arduraduna. Partida hasiera oso ona izan da Realarentzat, egia da lehen da biziko minutu horretan Anderletxek hartu duela apur bat baloia, baina Reala eroso ikusten zen eta jada 4. minutuan eman dute lehen kolpea txuri-urdinek. Kasu honetan presioan ongi Umar Sadik, huts egin du kasu honetan Anderletxeko atzealdeak, Sadikek ongi kendu dio baloia eta ondorioz Pablo Marinek ez du arkatu atezainaren aurrean bakarrik eta Realarentzat albiste oso ona izan da hori, 5. minutuan jada aurretik jartzea. Gerora ere baloiarekin jarraitu dute, baina ezin izan dute atea bilatu, ez dute arrisku sentsaziorik sortu, jokoa kontrolpean zutela nabaritu da, baina iritsi da momentuan non Anderletxek beste martxa bat sartu dion presioari, eta hor jada Anderlecht pixkanaka baloiaren jabetza edukitzen hasi da. Patxekok, Haienek eta Odriozolak hirurek ikeragarri sufritu dute atzealde horretan, esan nuke Aritzek baita ere. Jon Martin izan da sendoen aritu den atzelaria gaurkoan beste behin ere, aurrekoan Nizaren aurka horrelaxe izan zen eta gaurkoan ere horrelaxe izan da. Jon Patxekok ikeragarri sufritu du bere galetik, Odriozolak ere, Haienek eta Odriozola gainera erasokortasun hori edukitzeak, ez hau da askotan aurreratutako egal moduan jokatze horrek gero atzealdera jaisteko sufrimendu handiak eragin dizkie. Askotan Pablo Marinek eta Turrientesek egin behar izan dituzte hor estaldurak eta hainbatean ongi egin dituzte, baina momentu batean jada Anderlecht pixkanaka hurbiltzen ari zen, mehatxatu du behin edo bitan eta Dreyerren pase baten ostean Luis Vázquezek Remiroren atea gainditu du. Behar bada aurretikan Umar Sadiki egindako falta bat egon daiteke, baina 28. minutuan esan bezala kolpe gogorra izan da hori Realarentzat, batez ere etzelako gaizki jokatzen ari. Umar Sadik gainera ongi ikusi dugu, presioan ere sendo Reala. Anderletxek egia da, naiz eta lehen golean utsegin duen atzetik ateratzen, gerora berdinaren aldeko apustua egin duela, entrenatzailea egia esan ez da kikildu eta jokalariei dinamika berdinarekin jarraitzeko eskatu die, eta gerora pixkanaka Realaren presiotikan hobeto irteten hasi dira. Reala ere atzealdean
Anderletxen baloi irteera horren ondorioz geroz eta jokalari gutxiagorekin geratzen ari zen, Anderletxek berriz hegaleko jokalariak asko aurreratu ditu, zelai erdikoak ere, eta ondorioz bana berdindu dute. Eta hau kolpe gogorra izan da Realarentzat esan dugunatik, eta gerora ez da asko aldatu kontua izan ere, Anderletxek berdin jarraitu du, aurrean estutzen, baloi luzeak eta sakonak Realeko atzelarien bizkarretikan jaurtitzen eta asmatzen, Patxekok, Haienek eta Odriozolak asko sufritu dute ikeragarri gaurkoan hegaletatikan Digref eta Leonirekin, eta pixkanaka Anderlecht jokoaren jabe egiten ari zen, Reala jada erasoan ere kamuts, eta egin batean esan daiteke une horretan Realarentzat onena epaileak partida edo lehen zatia den amaiera adieraztea zela, baina oraindik ere geratzen zen, asko gainera hor, gero aipatuko dugu, baina ultrekin ere izan da, arazoren bat armaietan, eta 39. minutuan, korner baten ostean, Realak aldaratzea ongi egin du, baina Teo Leonik area barruan sekulako zartakoa eman dio eskuinarekin, eta Alex Remirok ez du ezertxo ere egiterik izan, atezainaren eskuairatik joan da baloi hori, eta benetan sekulako gola egin du Teo Leonik. Lehenengo gola baldekada urrotz izan bada Realarentzat, bigarren hau zer esanik ez. Gerora lehen zatia amaitzerakoan jada aurretik ipini direnean Anderletxek pauso bat atzera eman du noski, baina presioan jarraitzen zuten, kontraerasoak harrapatzen zituztenean ere saiatzen ziren, eta hor Realak batean harrapatu du ongi, Anderletxeko atzealdearen bizkarra apur bat aurreratuago zeudenean, ateko sake baten ostean, eta horri Oscarsoni pena, baina langara joan zaio baloi hori, egia esan Islandiarrak lehengoan partida ona egin zuen Valentziaren aurka atera zenean, gaurkoan ere parte hartzaile ikusi dugu hasieratik, baina aukerak horixe bakarrik izan ditu lehen zati horretan. Atxeen aldira iritsi dira, eta hor aldaketa hirukoitza egin du, Imanolek zerbait aldatu beharra zeukan, irudia etzen bat ere positiboa Realarentzat, lehen 20 minutuetan ona izan da, baina gerora guztiz aldatu da, eta ondorioz Kubo, Barrenetxea eta Ager, Sadik, Odriozola eta Patxekoren ordez zela iratu ditu. Sadiken orgeiagoka zeitzein behar dugu, izan ere partida hasiera ona eduki du, elektriko sartu da, oso sartuta, hor gainera erdiraketak egiten eta presioan oso ongi Sadik, berak eman du gainera, lehen pasea gerora ere, baina gero erabat desagertu eginda apur bat beste modu batera jokatzen hasi denean Reala, eta abar ez du iaia parte hartzerik izan, horri Oscarson nahiko bakarrik ikusi dugu hor baloia jasotzen, eta Umar Sadik nora joan ere etzekiela ikusi dugu neren batean ere, eta esan bezala goitik beherako partida Sadik. Odriozolak asko sufritu du egal horretatik, ez da orain 6-7 urteko Odriozola, eta nik uste Imanolek hori berreskuratzeko esperantzarekin zela iratu duela gaurkoan postu horretan Albaro, naiz eta beste jokalari batzuei ere noski atxedena eman behartzien, baina jada partida batzuetan eta utzi du kanpoan Albaro Odriozola bere erabakiagatik, eta gaurkoan ia esan ez da bat ere ongi aritu, defensan kamuts, eta erasoan saiatu da erdiraketaren bat edo beste egiten, baina inolako eraginkortasunik gabe, eta gaurko irudirik beltzena Jon Patxekok eman du, lehen golean akatsain batean berea izan da, beste baloi batzuetan ere ezin goitik duelurik irabazi, eta ia esan Patxekok nahiko berde hasi du aurtengo denboraldia, asko dauka hobetzeko oraindik ere Elizondoarrak, eta Kubo, Barrenetxea eta Agek sartu dira, eta haue pixkanaka joan dira, euren kalitatearekin eta errendimendu ematen. Agek eta Jon Martinek egia esan bigarren zatian arresi bat osatu dute, atzealdean egia da gero partida amaieran eta jada askoz ere irekiagoak zeudenean zuloak, eta Reala jada erabat erasora joan behar zuenean hor apur bat trantsizioetan eta sufritu dutela, baina 4-3-3ko sistemara itzuli da, eta hor askoz ere eraginkorrago aritu da Reala. Eraginkorrago ez, noski, ez duelako golik sartu, baina behintzat Take Kubok eta Ander Barrenetxeak horrematen dioten edo markatzen dituzten diferentziek
gehiroz eta gehiago ondoratu dute Anderlechteko atzealdea eta bazirudien Realak hor tikan zer edo zer atera zezakeela. Anderlechek 73. minutuan egin ditu lehen bi aldaketak, Foket eta Digref atera ditu, Foketek lehen zatian, presio horretan hain zuzen ere bera galdu du, baloi hori, Sadiken zera horretan, presio horretan, Foketek ez barkatu Zanka izan da, Zanka, Foket eskuinegaleko jokalaria benetan ongi aritu da, oso erasokor, lehen zatian batez ere asko iristen, gero bigarrenean pixkanaka sufritzen joan da, eta 71. falta bat egin du, eta hor da entrenatzaileak aldatzea erabaki du, eta Digref izan da gaurkoan behar bada Realari burua uste gehien sortu dizkion jokalaria, ezkerralde horretatik Odriozolak ikeragarri sufritu du berekin, beste egalean ere min handia egin dute, baina batez ere Digrefen egal horretan, eta euren ordez Berxearen eta Sardeia sartu dira, hauek taldeari freskotasun gehiago emateko, erasokortasun gehiago batez ere kontraerasoetan eta ateratzean, baina baita ere noski defenditzeko, ez? Hori baitzen Anderlechten egin beharra une horretan, irabazten ari ziren, eurentzako urrezko 3 puntu ziren, gogoratu behar baita aurrekoan ere UEFAn Ferenbarosen aurka irabazi egin zutela, eta hor asmatu du egia esan entrenatzaileak ongi atera zaiolako planteamentu hori, eta 77. minutuan Pablo Marin kendu eta Sergio Gomez atera. Pablo Marinek partida ona egin du, aurrekoan nizan nahiko desagertuta ikusi genuen, baina gaurkoan ongi aritu da, gola sartzeaz gain gero egaletatikan eta nahiko parte hartzaile, presioan ere, baina horixe, zelai erdian behar bada fisiko puntu hori falta zaio, bere orde Sergio Gomez atera da, Valentziaren aurka distira handia atera zuen, gaurkoan ere Imanolek barnealde horretik anea taldeari beste sakontasun bat ematen zion atera du, baina Anderlechteko atzealdea egia esan oso irmo aritu da, Realak eduki dituen aukeretan ere atezainari ez dizkio lan handiak eman, eta 74. minutuan iritsi dira beste bi aldaketak, kasu honetan Dreyerrek eta Endiaiek utzi dute zelaia, Dreyer beste egaleko jokalaria, Digrefekin batera Realari burua uste gehien eman dizkioten jokalariak izan dira, Patxekok eta Aienek eta Odriozolak esan du ikeragarri sufritu dutela, eta behin eta berriz esango dut, eta naiz nekatuko hala izan baita, eta eurei atxeden emateko entrenatzaileak Dolberg eta Augustinson atera ditu, hauek liga ezagutzen dute, hain zuzen ere Sevillan jardundakoak, biak ala biak, eta Oskarson kendu eta Oiartzabal kendu du. Oskarsonen inguruan zer esan, lengoan Valentziaren aurka bigarren zatian atera zen, gaur lehen aldiz hasieratik jokatu du aurrelari islandiarrak, eta ia esan, horre izan du aukera bat, baina ia da lehen zatian etzaizkiola baloi asko iritsi, eta hori dela Realako betu behar duena. Eta bestalde, minutuak aurrera zioa zen, Kubo saiatzen zen, egal horretatikan lortzen zuen, apur bat arriskua sortzea, txinpartak ateratzea, mehatxua sortzea Anderlechtsi, baina ez dute baloia sareratzea lortu, beste behin ere agerian geratu dira Realaren gol faltaren arazoak, gol arrakala nabarmena daukate txuri urdinek, aurrekoan egia Valentziari 3 sartu zizkiotela, baina horiek askotan ez dira nahikoak izaten, horri jarraikortasun bat eman behar izaten zaio, eta gaurkoan ez dio eman, eta benetan Imanol ziur aski haserre, penatuta izango da, ez, taldeak azkenera arte sinetsi duelako, eta behintzat erakutsi duelako arrisku hori sor dezakeela, baina horiek sartu egin behar dira, eta esan bezala aurreko norgehiagoka anekdota izatea ekarri du gaurkoan, eta azkenik 88. minutuan Stoiken kendu du, erabat emaitza baieztatzeko Anderlechtek, eta ondorioz bat eta bi porrot mingarria Realarentzat gaurkoa, anoetan etxean zaleen aurrean ilusioa zegoen, eta ultraen inguruan ere hitz egin behar dugu, hor
hogeigarren minutuan edo Anderlechen lehen golaren ostean apur bat beranduago ultra batzuk hasi dira, aulkiak eta botatzen beno, hemendikan erabateko gaitzespena, ekintza horiei ez daude onartuta ez futbolean eta ez gizarteko inongo alorretan, benetan lotsagarria da UEFak nola uzten dien alakoei sartzen, eta badakigu ez dela erreza izango hau konpontzea, baina ea, alikan azkarren konpontzen direne alakoak. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen bitartean ongi izan agur.